egitera joan naiz. Bihotzak eraman hau, araindiko bide egitera. Aske, ase. Haize bufadabak bildu nau, eskutik hartu. Gogoa harin antzeman dut, soka luze baten joanean bezala. Irmo, ari tenkatuz, atseginki ari atxikiz. Argiz bete naiz, argia izan dut ifar, argi izpiak joaneko izar. Gorantza altxatu naiz. Hortziak bere magalera begiraganatu nau. Trabesia berri baten jardunean bainengo. Harin ikusi naiz. Harin sentitu nire harima. Harin irri egin dut. Estuasunen hiltzerik izan gabe. Eta egoiaren antzeko beroak inguratuta, puztuz joan zait barrua. Piztuz naizen guztia. Pozaren gozatua guztiz mamitu arte. Txipi txapatu naiz. Urratxez, hasi. Itzalargi egiteraino. Pausoen arrastoak taupatu arte. Eta joanean noala, abian, atzera begiratzerik ez dut izan. Izanaren betea goratu bainau. Handisetik, tenkatu dut soka, tiratu, gogorlotu, zuonganaino. Nire urratsen atsak zuonarekin bat eginez. Maite zaituztedan izanetik, oroitzaren otoitzean bat egin dezazuen. Bat egin, bat izan, esti, beti. Poeta, sortzailea eta laguna, Antoni Salamero, eskerrik asko. Menditurra Zumarragan, lehenengo urtea Zumarragan Menditurra datorrenekoa. Gaur hemen zelea arizti aretuan bildutzareten hoi, ein handi batean urretxu Zumarraga ratoroi, ongi bildu eta eskerrik asko bati baterek eruekin bat egitatik, gau berezia izango den honetan. Bilbao Mendi Film Festivalaren erroa edo nolabait argiago esateko menua da Menditurra. Iazko 2015ko Mendi Film Festivala, urtea agortu zen bezala abenduan egintzeneko hartan, han sarituak izan ziren filmak aintzat hartu eta hala sortzen da Menditurra, alegia alerik onenekin sortzen den menua da Menditurra, eta ale onenak edo nabarmenenak izan ziren horietatik bi ikusiko ditugu gaurko honetan, Eclipse eta Jeff Loves Metanoia izena duten bi filma puska. Jakina da, ordea gaurko saio honek badituela bi zati desberdin, baina elkar uztarri berean lanean eta aurkeztu nahi dizkizuegunak goxotasun horretan, bere goxotasun horretan. Eta beste zati horrek, aurretia zaipatu ditudan izen, hori ez gaindi badauka hemen halako aura bat, ezta? Jon Marotori omenaldia. Hartatik eta harrerako honetan, eskertu neurekin eszenarioan, eskenategian bertan, Andoni Ormazabal eta Jonen anai Josu Maroto neurekin egotea. Josu, kaixo, Gabon, esker hona zeukera adirazi nahi duzu. Bai, bueno, Gabon, eta lehen da bizi mi esker Menditur Film Festivalekoei. Hemen diguten aukeragatik, Joni omenaldia marko honetan eskaintzeko, ez da? Guretzako eta nik uste Jonentzako omenaldi bat egiteko tokia proposagorik ez genuen ikusten. Eta eskaintzari posa handiz egin genion, esan genion baietza, ez da? Hasiera batean Jon oraindik bizirik zegoela, baina, arrela tokatu da,
eta idearekin jarraitu dugu eza. Menditur Film Festivaleko ez gain, mila esker Ricardo eta Josiri, Irutekeko lankideei, Andoniri, bereziki, lotzen gaituen gauza asko dagoelako. Oier Plazaulari, mendian eta gaixotasunean Jonek izan zuen lagun handi bati. Ekitaldi hau prestatzen lagundu diguten Andoni Salamero eta musika eskolako Jon, Unai eta Gurtzaneri, eta Jonen azkeneko egunetan hainbeste lagundu diguten Omar, Amalur eta Begoñari. Andoni Urmazabal, Gabon. Gabon, Aitor, Gabon. Sortzaile, piztaile, errudun, azken batean martxora atzera egin behar dugu, ez da, nolabait ere hau erroetatik sortzen hasi zenetik, ez? Gaurko, hemengo bilkura hause eta handi batean omenaldia sortzen hasi zenetik. Bai, Jon pozik ongo zan hau aretoa gola bete-beteta ikusita, olako saltxatan guztua ibiltzen zan da. Hala, esaten dezun bezala izan zen Tolosan ikusi genuen, pelikula, oin ikusi behar dezuen pelikula, Jeff Lowen pelikula, eta ikusiko dezuen bezala pelikulak oroitzapen asko ekarri zizkigun Batertze, Uxue eta Iruroi, Jon Maraton egoera buruz, eta esan bezala Josui enreda union, eta beste guztioi hemen zuek hemen gaur egoteko. Gauza bat hori da, eta Josu berak eraipatu ez da, orain lokarri sendoak Josu elkarrekin, lokarri sendoa zenuten zeuok, Oier tarteko eta kuadrilla tarteko Jonekin, mendiari lotuta handi batean. Bai, hala da, ez, Jon ere bizitzan Xabin bitartez anturzan, ez, Xabi eta Jon oso lagun honak zian, soka lagunak zian, eta makina abentura elkarrekin bizitakoak, eta oso erlazio berezia zuten, eta gero Xabina gerta bostean, Jon bihurtu zen, ez, niretzako utxune hori biok konpartitu genuen, baina anekdota asko dare hor tarteko, ez, ni pixka labur bilduz bere bizitza zein zen, zian momentua bizi zuten, ez? Azkenian ez zien inporta urrengo gunen zertze honez. Garai horiek, Pirioneta juten ginean garai horiek, ostiralen arnesa jarri eta igande gabora arte kentzen ez genuen garai urrun horiek, alaxe izaten zen, iganden buelta etxeak ahun da, Oier da biok urrengo gunen lanea ahun bar ginen, bi hauek ikasi, ez da gizit jo zuten, inoiz ez zeukien presaik etxea bueltatzeko, eta beti jesako pantalonetik pasatzen ginen, eta beti nahi zuen angeldituta. Oier da biok, amarra dira, eta etxea iristeako, Oier gaina koitxoa, goizeko ordu bitan saltzen zen lanea, eta hola zian, momentua bizizuten da beste preocupazik ez zuen. Xabier, anaia zena, Xabier Ormazabal ere aipatu berri zu, eta klabe hori gehituz argazki dotore elegante honetara iristen gara, Andoni. Konta, zein da argazki honen historia? Horrena, Oier dijo, Oier Plazaola, atzetikan ni eta hirugarrena Jon Maroto, ez? Argazki hau enkuadre politia lortu zon, Jonek egia esan, Baiunarra jumendia da, Perun, oso espedizio politia izan zen, ura, ez? Eta argazki politia eta zitzakon, eta aurkeztu dintzon, mendi ostadarrak antolatzen duen argazki lehiak eta batea, justo orduntxe anaian omenez intzan argazki lehiak eta horta, eta lehenengo edizioa beak bere garatu zon, eta holtza berdinen hemen egon ginean oso momentu boriz izan zen, ez? Joni, sari hori ematen argazki honegatik, ez? Eta argatik nahi izan dugu gaurko hau, Joni omenaldia bezala, Xabir ere omenaldi sentitu hori izateko, eta lotura hori Josu dakarkio. Bai, oso politia izan da, Jonek zeuzkan paperen artean, aurkitu izan dugu Xabil zanean idatzi zuen bertso edo poesia txiki bat, eta hori irakurri nahi dizuet oso saiatuko naiz behintzat. Ametsak egi bihurtu, mendian ezagutu ginen elkar, oraindik oroitzen dut egunura. Handik aurrera soka berdinan lotuta ibili ginen alde batetik bestera, bat izango bagina bezala. Esna geundela egiten genuen amets izatetik egi izatera pasa ziren. Baina egun hartan nire ondoan egoteari utzi zenion. Baina nik oraindik amets egiten dut, eta badakit egunen batean, erurtutako gailurren batean, zure lehoi nabarra aztarnak bereiztuko ditu dela. Gure ametsak berriro egi bihurtuz. Jonen izpolitxabek, salitentzak.
Sentimendu hauek eta txalo hauek orain islatuta ikusiko ditugu hemen, 10 minutu pasitxo dituen bideo zoragarri batetan. Jon Marotoren bideoa deituko diago. Euskal Herriko alpinista gazteen taldean sartzeko balio izan zioten doaiak zituen. Eta entrenamendu gutxirekin nahi zuena lortzen zuen. Hala ere, batzuetan begira egotea ere gustoko zenuen. Eta egia da, mundua ederra ikusten zela bere. Mundua ederra ikusten zela bere begietatik. Ideia guztietan bere zati bat utzi eta lur berriekin osatzen zuen bere gorputza. Eta hala Jon aurrera zegoan, uneak bere izateari dut. Eta hala, mundu osoan zehar, zure zatiak utziz joan ziren. Batzuek gaixotasun zuten, baina ezagutzen zintugunok bagenekien mundua handiegia zela. Bagenekien mundua beti asko mantzeniela. Eta zuk, beti asko mantzeniela. Agian, aranaren estutasunetik irtetzen zen soilik. Eskalatzaile handiekin amets egiten genuen. Euren egoerekin vertikalki bizitako bizitza batekin. Abenturak bizi eta marra handiak bestaldeko herriak ezagutzearekin. Gailur altuekin eta lur idorrekin. Urruneko izar bateratz eskalatzen genuen. Urruneko izar batean eskalatzen genuen, nolabait geure moduan. Anaiak ginen, lagunak.
soka bat. Etzen gailurrera edo helmuga urrunetako herri sarreratako karteletera iristea soilik. Bihozkarak ziren, garaierak, pertsonak. Bihozkarak ziren, garaierak, pertsonak. Bihozkarak ziren, garaierak, pertsonak. Ez ezagunaren intimitatea. Zapairik gabeko lautaden isiltasuna. Zapairik gabeko lautaden isiltasuna. Zapairik gabeko lautaden isiltasuna. Izotza apurtzen denean sortzen den zalaparta. Izotza apurtzen denean sortzen den zalaparta. Hangoitik mundua borobiltzen ikustea. Hangoitik mundua borobiltzen ikustea. Hangoitik mundua borobiltzen ikustea. Ezer ezinezkoa ez zirudien segundu horiek. Ezer ezinezkoa ez zirudien segundu horiek. Bizitza bat ez da denboratan neurtzen, unetan neurtzen da. Bizitza bat ez da denboratan neurtzen, unetan neurtzen Eta da. zuk horrela jarraitu zenuen beti. Mundu mailako gerra intimo eta latz batean. Mundu mailako gerra intimo eta latz batean. Mundu mailako gerra intimo eta latz batean. Azken ekaitzaren bila. Han, non indarrak gutxitxu dira zazten. Baina badakizu, beste aldean, izarrak inoizkoen gerrako ikusten dituzula. Omenaldia irean izteko lagunduko didazue? Mila eta bat sentimendu, ezta? Hori guztiak izan dira Jonentzat bilduna egin dituenak. Eta hartatik ekarri nahi izan dugu Jonen, Xabierren oroitza guztia, bere senitartekoen musikarekin, lagunen olerkiekin eta esapidekin ona. Egia baita ere zenbat doinu, zenbat negarmalko, zenbat postmalko, ez? Isu diren hemen eta isuriko diren oraindik ere. Baina nik ontatik guztitik ateratzen dut ondorio bat. Eta horrek adira bat du. Energia. Ze pasta, ze kasta eta ze bizi gogoa. Energia hori da orain, omenalditik olatu bat hartu eta Menditurrera eramango gaituena. Eskerrik asko, Mendifilm Festivalaren izenean baita ere senitartekoei lagunei eta zuei guztioi,
eskerrik onena eta besarkadirik beroena.